Igualio! Ergi zate kontut, hori da, igora! Oso ondo neskak, oso ondo! Hola, hola! Guazte ma, oso ondo neskak! Zuek azu sasoia zuek, erarki! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Seguru baiet! Ondo guaz, haupa gina! Haupa gure eginako neskamutilak, ergi izateta! Aldaketa aldator! Aldaketa! Urrane eta Ahmed, oso no! Venga eskoiekora! Aginan ere! Hori, oso ondo! Bagoaz! Zuekatu sasoia, aginan bai, sasoia aginan! Earra sasoia aginan! Venga! Gila, furgone eta baina azkarro, noste, jarri erdiago! Hori! Haupa ekipo! Oso ondo! Animo, Venga! Haupa ekipo! Zuezete honenak! Haupa, jale zututa! Animo! Tipi-tapa! Oso ondo! Bagoaz! Eta ibai! Haupa neskamutilak! Oso ondo! Venga! Eutzi hori, argi eizeate! Gora! Lekuku hori! Aber lekuku hori gora! Hori! Oso ondo! Zea, furgoneta baina azkarra zuak! Hau da txatxoia hau! Guazen! Venga! Aginan ere euskararen alde! Korrika! Haupa! Beste aldaketa txoba! Doen txikila guak hartuko beba! Berba! Nola jutegian! Xabe juterko dugu! Venga! Haupa ni! Tipi-tapa! Aginan ere! Equipo! ¡Ánimo! ¡Xabe! ¡Aginan ere! ¡Oso no! ¡Guazema! ¡Erki izate! ¡Ile lekukoa! ¡Aldaketa! ¡Venga, izartxo! ¡Azkarro! Ez, azkarro ez! Izar eta hanek hartuko dute baren lekukoa! Eta aurrera! ¡Guazema! Xabe guaz, hemen xabe, kontuz, xabe, eta laizter, beste aldaketa bat ingo de, bale? Beste aldaketa bat laizter. Aginan ere! Aginan ere! Tipi-tapa! Etorri honeño, korri! Ta berriro ekin, korrika zurekin, pozik alai euskaraz nirekin. Ta berriro egin, baita hanka sartzekin, zainduz maite uzun hori. Ta berriro egin, sentitu pentsatu ekin, oparitu altxorra zure hitzekin. Ona!